Lit masterak emondozko aukera bakoitzari gure errealitatetik abiatuta jakin min hori eta interes hori elikatzeko proiektu bat diseinatzeko. Izen da bide personalizau bat, bakoitzak aukeratu dauz bere moduluak eta gero bertatik nahi dugun hori aukeratu eta gure proiektuan txertatu. Nire proiektuari dagokionez, nik ikasi dodanez lehen hezkuntzako gradua eta aipamena izan denez heziketa fisikokoa, hortik bideratuta egingo dut nire herriko udalekuetan, kiroletatik edo jolasetatik nola laguntzen dauen kooperazioak, nire kasuan umeen 6 eta 12 urteko umeen tartea dekoten pertsonek nolako jarrerak edo dituzten kooperazioan. Eta, igual konpetizioarekin bebai alderatu apur bat. Nauena ikasten da beti hausnartu behar dugula geure errola edo egiten duguna beti hobetzeko xedearekin eta horrez gain proiektu honek uste dute lagunduko didala nire izaera apur bat eta nire praktikak aldatzen etorkizunean eta nire abia puntua izatea ona, modu baten. Ni natorre batxiller artistikotik, orduan beti izan da nire gustoko mundu bat arteaz. Orduen gero sartu nintzen aurrezkuntzako ibilbidean eta orduen guztoiatan horrek bi munduak uztartzea, artea eta hezkuntza, eta horre ikusi noan nire proiektuan aukera, helburua izango zen pertsonoi emoti aukera sormenaren konfiantza garatzeko. Orduan horretarako diseinatu, bai faseak eta bai ibilbide bat, pertsona bakoitzari personalizauta horretara heltzeko eta gaitasun hori izateko. Sormenaren konfiantza hori ikusten dutenez tresna eta gaitasun bat, danok dekoguna, baina garatu behar dugula batzuk gehiago beste batzuk gutxiago. Nik ikusten dut etorkizunera begira dauzen eraldaketa guzti horren abiapuntua izan aldala. Etortenak usen arazo eta irtenbideak kudeatzeko.